Nikaragua daukagu hor herrialde bat, zalantza. Bai. Irudipena elkarrizketan baten Amaia Lasari irakurri izana zerbait, denboraldi bat pasa zola edo, baino gero... Nikaragua herrialdea daukagu hor, zalantzan jarri dugu Amaia Lasarekin, itxaso ere jarri diogu, Euskadi Literatur Saria Arantxa Fruta-Bizkaiari, Lur Argitaletxearekin, nahiko argi, Markina Nazia, Txepare Rap, Jolanda Arria eta Bizenta Mogelekin. Aldatzekotan aukera emonda esate baterako, nora aldatuko genuke Nikaragua? Arantxa Fruta-Bizkaiaren gana, kuaderno gorrikoan otezan, edo horrik komentatu du baita ere. Euren obra irakurrita? Daukazue? Amaia Lasa, Arantxa Fruta-Bizkaia? Amaia Lasa gutxi, Arantxa Fruta-Bizkaia gehiago, baino zalantza. Nikaragua herrialdeari buruz ari gara. Nikaragua Amaia Lasarekin lotu behar dugu? Idoia eta Irati, finalera gaur iritsi. Bigarren saioa dute, bigarren soilik, eta lehenbiziko finalean 8.843 euro irabazia.